Estaltzeko ez izanen eon ere lekurik. Agertzera nork eginen ordu hartan batirik. Mundu oro egonen da haien kontra jarririk. Zainduak ere ordu hartan oro egonen isilik. Juiak ere ez entzunen ezein ere otoik. Egun hartzaz horit giten otoi ara gaberik. Non dirate egun hartan ebengo jaun erregiak, duke, kondes, markez, zaldun eta berze jaun nobliak. Eta haien armadako gizon sendoen balentiak, ordu hartan baliako guti haien potentziak. Jurista eta teologo, poeta eta doktoriak, prokurador, adokatu, juge eta notariak. Ordu hartan, ageriko klarki haien maliziak, eta guti baliako kautela eta parleriak. Aita zaindu kardenale, apez eta prelatuiak. Berez eta ardi oroz eman behar han konduia. Egun hartan handiena izango da erratuia. Eta bardin joaiutaren bandia eta xipia. Aferdate egun hartan ari apeiazia, eon ere ez dazagu jaunik bere gainean. Malizia gaizi zaika eta maite egia. Elas, otoi orok egin orain penitentzia, egun hartan gero ez dugun egiteko handia. Seinaliak ginen dira aitzinetik tristerik, elementak ebilirik oro tribulaturik. Iguzkia, ilargia, odoletan ezinik. Itsasoa, samurturik goiti eta beheti. Hango arrainak iziturik ebigiren jalgirik.